Ikusten duzuenez, Europako Parlamentoan gaude, Bruselasen, eskainoa lortu ondoren azkeneko bi asteak negoziatzen eman ditugu taldeekin, eta gaur bertan Euskal Herria Bilduren erabakiari jarraiki, ba, GUE NGL-ek onartu du Euskal Herria Bilduren diputatua bere taldean sartzea, eta horrekin batera Euskal Herria Bilduk lan estua eta iraunkorra egingo du baita ba, EFA taldearekin. Beti bezala, gure hiru helburu nagusiak defendatzeko, bake prozesuaren garapena, hau da, konponbide demokratikoen eszenatokia indartzeko, justizia soziala lortzeko, eta erabakitzeko eskubidea bultzatzeko, eta gure gatazkaren konponbidea Europako agendan sartzeko.